Kaixo eta espaldiko, gaur eguaztena da, iraiako eta 9, eta egiz esan aurreko egunetan, apure behitu behar dugu gaur da, perretxikotan urten dugun lehenengo gune. Egun grisa, igual eurize ingo dugu, askorik ez, horitzarrez, baina krizon sorpresa hartu dugu. Torreaz batera, ikusi. Eta diz gaurkoak, Eta urkietan. Askotan entzuten da lehenengo perretxikoak, lehenengo boletusako betu esan, pagoetan, gaztain arboletan agertzen dizela, baina baita urkietan be. Ez da oso ohikoa eta batzuentzat arraroa da, baina urkizetan bemoten da eta lehenengoetakoak izaten diaz. Hau beste bat, hau bizarkuitzeko dugu txikitxua eta baliteke gehiagotia. Ikusiko dugu, begituko dugu. Baina itxura baten ez. Helduko biaz. Berba da, egun hauetan nahiko, ezetasun apurre falta da, eta egun batzu berko diez. Ia domeka honetan nahi dakar apurrete bize, eta hortik aurrera behar bada gehiago egongo da. Eta hau be, seinale hona ez da. Ez da boletuza, baina ona jateko, txikitxo bada be, eta errotarize edo txibata. Hemen errotari gehiago, Zer txibatak ezatzen dut zugunak. Eta horko bai, seinale hona, Gehiago hemen, Euria porro baletor, itzela izango da, edo gritzake. Ez da gehien gustatzen jakone perretxuko etxien, baina alan pernak, ez diez txarrak, gaztie diezenean, gero handize diezenean, guri bintzatetzako inbesta guztetan. Beste bat, eta hortik, betik, gehitxoa dauz, baina horrek handitxoa diez. Horrek gero ondoan txikitxoa diez, guk handizek ez dugu sartzen. Txikize be neurriz, Eta gero hemen, itxuro baten, gibilurdine izan aldena. Ikusiko du? Bai, gibilurdine da. Apur, emoten dugu gibilurdine dela, baina hobetu ikusi beharko gonke. Bauze da gorko usta. Batetik galanperna batzuk, probaiteko enegarren ez, baina gaztie bizilako bat ez be. Bestetik errotarizek, eta gero rusula parasure batzuk, bat ez behu sartagine ugaritzeko, ez besterik, ez diez oso maila handikuak. Eta, lehenengo boletuzak, nahiko ederrak, ikusiko dugunez, ia kilo erdi bizekaz. Hau 6 nagusti eta ia jarritzen dugun.